Zue bio gaurreko asteburuan Deustuko jaietan txosnetan egin zuten topo. Eta hizketan hasi zineten, eta konturatu zineten, gauza asko zeneuzkatela komunean. Afizio asko, antzerakoa zinetela, maitasuna piztu zen. Urteetan denbora galtzen, ibili izan zineten, bezala sentitzen zineten, eta Igor, Jonen etxera, joan zineten gaua errematatzera. Jonen etxean argitu zenuen dena. Antxe, mezanotxean ikusi zenuen Jonen argazkia, ertzainiaren uniformez antzita. Noski ezaguna zela, duela hiru urteko greba orokorrean atxiloti zintuen ertzaina da Jon. Baina gauza asko dauzkazue komunean, eh? Sorpresa bat gorderik zen eta tatatxon, galderatxoa daukat eta zuk erantzun, tresna sadomasoak nonote dauzkazun, nonote dauzkazun. Eskumuturrekoak taporrak zelizun, gogoan daukat ondo tatatxin tatatxun. Katxeo eder hortan ze ondo eman nizun, ze ondo eman nizun. Baina zuk maitasunik han ez erakutsi, errekuperatzeko ez daukazu gutxi. Kolpeen ordainetan gaur ondo igurtzi, gaur ondo igurtzi. Igurtzi behar dizut berriro goitabe, ez jarri hain serio, ez jarri hain grabe. Inkomunikatuta oso guapo zaude, oso guapo zaude. Baina neure aldetik hasi naiz ukitzen, lengo ilusioak dabiltza txikitzen. Komisaritik kanpo etzaizu zutitzen, etzaizu zutitzen. Zutitzea da nire azken akzioa, papera eskuan dut ze emozioa. Egin zazu maitasun deklarazioa, deklarazioa. Beraz aitortza hori egin beharko, jo, mujer zalea nintzen ustez baina, ojo, antzagoko nuen el hombre de rojo, el hombre de rojo. Zaurpegia gorritu didazu gainera, deklarazio hortan pauso bat aurrera. Epailaren aurrean ezkonduko gera, ezkonduko gera. Barkatu ze ezkontza, ze paie, ze lege, zerbait argitu nahi dut egizu mesede. Txapel gorria alda beste hori ere, beste hori ere. Ez du txapel gorririk erratu egin zara, eta orain sentitu dut
kristonotzikara izterraren ondotik aize bat pasada, aize bat pasada. Gauza otzitu data nire gogoeta, igual obedut egin berriz txoslan buelta, estibaiez begira utzi dugu eta, utzi dugu eta. Aita alabak izango zarete. Alaia, gaur gauez lagunekin ateratzeko plana zeneukan, eta Andoni aitak ere planik ez daukala eta zurekin atera nahi duela esan dizu. Atera da, eta rockstar bat bihurtu daia. Zerbait gorroto badu alaba batek da, bere kuadreiako lagunek esaten diotenean, ze jatorra den zure aita. Momentu baten bakarrik gelditu zarete. Larruzko txupa jazten duzu eta enfin, nire lagunek ere zaituzte atsegin, parrandan jarraitu nahi baduzu gurekin, tragoak atera eta etzazu hitz egin, tragoak atera eta etzazu hitz egin. Tragoak pagatzean ez da ezer txarrik, ez hitz egite hori ez alda alperrik, lagunen gustuko naiz ez da esan beharrik, eta gainera enaiz jatorra bakarrik, eta gainera enaiz jatorra bakarrik. Aitarekin parrandan ze horeta luxu, emozionatu eta kopetean musu, ambientatzen egoki ikusten zaitutzu, fiesta sesenteroa bilakatu duzu, fiesta sesenteroa bilakatu duzu. Sesentak ez aipatu, zoaz ospa aide, nik esentitu nahi dut gaurko ontan libre. Pozik daude izaskun Maider ane libe, ta haiek pozik eta pozik nago nire, ta haiek pozik eta pozik nago nire. Hau surrealista da, asko jota broma, alteratu zaizkizu hainbeste hormona, aibala letxe zato zurbil zaitez ona, ez alda ama barra gainean dagona, ez alda ama barra gainean dagona. Ama degu hori bai, ze gauza fuertea, baina nik segi nahi dut daukadan suertea, oraindik guapo zaude sarri entzutea, ez dute zer egingo baina zetxutea, ez dute zer egingo baina zetxutea. Eta emozionatu izana berez da problema, berriro hastea da zuentzat onena, hurbil zaitez arantza hau duzu ordena, ta inbeste alaba bat lotxatzen ez dena, ta inbeste alaba bat lotxatzen ez dena.
zer gertatu ziteken banekien aurrez. Horregatik galdera egina dut errez. Molestian banago abisa mesedez. Zu bai esan dezuta zure lagunek ez. Zu bai esan dezuta zure lagunek ez. Lagunek besarkada, mimo eta musu. Paperak aldatuta ikusten zaitutzu. Ni alabarduratxu zentzuduna nauzu. Irutako etxean egon behar duzu. Irutako etxean egon behar duzu. Imitatu egin nau ze autentikoa. Alaba beti izan baitut begikoa. Baina aita ere duzu beinta betikoa. Beste aitak aita dira zurea mitoa. Beste aitak aita dira zurea mitoa.